Herriko etxean apaigarriak, loretegietan babesak, autobus geltokiak kenduak, eta bestaguneak prestatzen ari Baionan gero eta gutxiago falta da bestak hasteko. 8. aldiko zemazte eta gizonen aurkako erasoak saiesteko kanpaina eginen duten sare sozialetan eta telebistan bideoklipak erakutsiz eta esku horriak eta informazioa banatuz. Ce qui est sûr, c'est que depuis cette époque, azken urteetan ez da eraso larririk gertatu, baina prebentzioarekin segitu behar da edozein momentutan izan baitaitezke berriz duela urte batzuetako bortxaketak. Lapurdiko hiriburuan giroa berotzen ari da jadanik, betiko ekitaldien ondoan aurten berritasunak gida hau adibidez. Hori egin dut liburu hori, peinari buruz edo bakotxari buruz, pesta montatzeko. Zer behar den, nola den, legea, zer behar duzu ostatu batean edo zure peinan, zer bildu behar duzu pesta hon bat pasatzeko. Baionako bestetako ekitaldi gehienak doainik dira, tradizioa eta modernitatean hasten dituzten besta hauek belaunaldi guziak bildu nahi dituzte, irekiera eta itxiera gauak eta erreportarien ikusgarria hemen Euskal Telebistan ikusi ahal izanen dira.